Bueno, ba, gaurko gure konzentrazio problemak izaten duen bezala, mesu zuzena, helarazen nahi diogu alde batetik esaldi txarteari, baina baita ere gaur Euskalduna barruan dauden buruzagi edo agintari guztie, eta mesua da, ahatzetea, inondik ere ez, eta saunketari ez baita ere. Zergatik esaten dugu hori, ba, bueno, hain zuten ere, helarazen behar duguna da, horren ondorio larria zituen ahatzetearen horra, diru publikoarekin, ordaintzen ari garelako, ez? Eta ondorio larriak ari gara izaten alde batetik eremu ekonomiko, sozial eta ekologikoan batez ere dakartzen engatik. Eta atzeteko, ba, bueno, espirituaren defendatzaile sutsuak direnak, etengabe mai gaineratzen dutena da, hain zuzen ere, atzete honen onurak zeintzuk diren, ez? Baina guk gaur kontzentrazio honen bitartez, salatu nahi duguna da hain zuzen ere, iskutatzen dutena. Eta zer da iskutatzen dutena, ba, bueno, ba, garai hauetan horren beste murrizketa bai eskuntzan eta osasun gintzaren eremuan eta eremu sozialean egiten ari direnean, salatu nahi duguna da horren beste diru publiko ahatzetearen azpiegitura honen eraikuntzari bideratzea. Gero, beste alde batez baita ere, nahi gaine eratzen nahi duguna da, ahatzetearen azpiegitura hau, ningo etorkizuneko plangintzari gabeko azpiegitura dela, hau da, bai konexioi dagokionean, gaikotzioi dagokionean, edo ibilbideari dagokionean, ningo planifikazioari gabeko azpiegitura baten aurrean gaudela. Eta gero baita ere, azaldu behar dugu kezka, dugula alderdi sozialista, alderdi popularra eta EAJak obra honekiko duten interesa. Eta azkenan interesa guretzako susmagarri bilakatzen duela obra bera. Azken urteetan, bai obra eta proiektu publikoetan, ba hor dago Bidegi, hor dago Hiriko, ikusi ahal izan duguna da, eta guretzako susmagarria edo kezkagarria dena da, AHTearen obra honetako diru kopuru handia, ba hain zuzen ere alderdi hauen inguruko enpresa zaren poltsikoetara bukatzea, ez? Edo hor bukatzea. Hori da kezkatzen gaituena, eta horregatik planteatzen duguna da obraren moratoria alde batetik, eta beste alde batetik gaiaren inguruko eztabaida soziala irekitzea. Azien zatitxo hori izango dut eskosuko guztetu, berrikonak ez dut eskolaren horra ba, orduan. Bai. Nola, hori hau, diru publikoa, hori bai. Benetan ez da errentu atxetarako bideratu. Bai. Bueno, ba, benetan, plazaratu behar duguna da, kezka zituzten duguna, bai, EAJ, alderdi popularra eta alderdi sozialista, AHTearen bai, obraren baitan duten interesa, ez? Eta interes hori, guretzat, susmagarri bilakatzen duela obra bera. Azken finean, azken dugu garaietan ikusian izan duguna da, bai, obra eta proiektu publikoetan gertatu dena, hau da, Hiriko eta edo Bidegiko kasuetan gertatu dela, eta egunez eskatzen gaitu, AHTearen diru publiko ondorio hau, ez etorren dupatuko, hain zuzen ere, hiru alderdi hauen inguruko, enpresa zareen boltsikoetan. Hori da eskatzen gaituena, eta horregaitik obraren moratoria, eta eztabaida soziala irekitzea planteatzen dut.